Aimar Larrea naiz, Antzuolarra, 25 urte euskat, eta, bueno, afizio moduan, mendi lasterketetan ibiltzea gustatzegat. Urtia oso ona, izan dela, kontatu ezazu? Bai, aurten sekulako urteik onena artean jat, 2005 politxe izen da. Ez da hitz buruz, baina 6-7 karrera uste dut irabazitutela, eta oso motibauta hortan segitzeko. Bereziki mendiko lasterketak? Bai, hori da. Gehixen be gustau erakitxe jat, eta nik uste dut gaitxasun aldetik be veloziadia eta baino gehixea oneria mendixe dela, eta horrek erten jat onduen, mendiko lasterketak. 12 urtekin hasi zinen, 12 urtekin federau zitzen, Goierri garaia taldean, Zumarraga aldian 8 urte egon zinen, federau moduan, orduan beste modu batera, antolatuko zeben astiak eta karrerak eta. Hasieran gaztia zanean, oso afizio moduan hartzen duzu, jute ginen ostireletan han entrenatzea taldiakin, eta gero hastien zier, beste entrenamentu bat, bi, hastixan arabera hemen trenbidian gure airea, baina hor ja tranquil hartzen ginen gauzak. Gero karrerak egote zian, tarteka krosak domeketan, orduan pixkat nerbixo gehiago, baina orduan patxada sartzen ginoan, lehenengo urtetan behintzat. 8 urte, Miguel Cristobalekin. Bai. Zer izan da, Miguel? Ume-umetatik ezautzen duzkun entrenadore bat oso jatorra, jakin da bena guri neurrixan eru baten, hasieran asko agobiatzeke, suabe, eta nik uste dut eragin handiz eukidela beak, azkenean gupe afizio hontan ondio segitzeko. Ipatzen duzunean guk be, gu Aimarrekin gauz, baina hemen, ez dakit, koktelera honetan ekain eta ibai sartzen dira, klaro. Hori da. Erak nire anaiak, erak nerekin batea urte bete berando, ez da noiz hasi zian hor Goierri garaian, eta hirurok, elkarri lagunduaz da motiboaz, hirurok guztu izan jako betean ikorrikia, eta pixkanaka, erak kriston nivel hartzen juntia, eta eren bidea eitzen. Akaso eurek dira entzutetxu hauak zu baino, baina zu zara zan nagusizena, eta dik zure arrimuan hasi dira. Hirurok ibiltzen ginen hemen etxian gure artean karrerak egiten, eta hasi batea egin ginen, eta lehenengo urtetan hirurok, ikainek igual karreretan zehose gehiago destakatze zeban, baina ibeitani hortxe, ondo baina destakatzeke, korrosetan ibili, guztua, urre xamarrian, eta oin azkenengo urtetan erabixak, kriston martxi hartu da. Pandemia heldu zen, mundua geratu egin zen, eta horzuk pare bat urtez edo erabaki zeben lasterketak lagatzia, eta handik bueltan, mendi lasterketak alako buma eukie behin, eta aginak zorroztu eta berriz be korrika egiteari hasi zotzan. Azkenean pandemia aurretipeia, karreran da, zinitzen da, entrenamentuak pixkat igartzen bajatzen zebitela, hone motivazioa betzeban altu denian, Covid-a sartu zen, karrerape juntzian, eta, hoizi izen zen, esanean, pixkateako bintzen laga ingo. Eta, hor pare bat urteo pasau zian, eta gero pandemizian zea hori bukatu eta nipe karreria bukatu eta hor, tarte hortan, kulturo nintzen, kriston afizioa hola hemen korrikako, 8.000etan be kuadrillako batzuk, apuntatze zian, bestia, eta nire berriz mutio nintzen dezena, oin arte bizitza osoa korrika, berriz probiot. Eta gero azten nahi zenean, gustatzen jat gauzak gano azitxea orduan, hasi nintzenetik pixkat jarri nintzen serixo, eta oin arte. Eta mendiko lasterketak topo duzuzta zeure konfort gunia, gustora faten zara, gustora jen dituzu lasterketak. Mendixa beste, eta gainera hemen aukera zabala dau. Hori da. Neri mendixa oinez juteko asko gustatzen jate, eta korrika itxiko bai. Orduan, mendiko karrerak netako horrek oso politxea dira. Jun, tokixak ezautu, dana emun, karrerakin, diferentiak, aldapan gora, bera, desnibelak, asko gustatzen bai, afizio moduan. Nolako korrikalari zara? Ez dakit, oin arte ondoen moldau izena izaten da mendikoak, baina motxean barrak, luze-luzetan da ez dut probau, jenditxuten luzienak udala eta olakoak izen dira, eta bukara aldea hor, ez dakit, entrenamentu faltia, hone izeteko formia, baina gehiago sufritzen dut. Ordan, oin arte ondoen moldau nahi karrera mendikoak, baina motzak, 15-16 kilometro ingurukoak, hortxe onduen. Ordu tardi ingurukoak. Hori da, normalian olako karrerak ordu eta 10, ordu beti inguru, batzuk ordu eta 20, hortxe onduen, bai. Desnibela eta gogortasuna dakoinak? Desnibela 800 bat eukitzen dabe inguru hortako karrerak, izeten da menditxo matixo herri ingurukoa, eta jau normalian.
o igual bi menditxo betoko leizke, baina bai, hortxe gustatzen gat. Gauza hundipein barik. Iturlixan dago zuen bat, zoragarrixa, 8.000ak. Bai. Demoraldiko lehenengoa hemen baiara, baina bueno, aurten bekatza traile egongo da. Isa herri bakoitzen dau bat. Aipatu doztazu, Arrasate udalatx egiteko gogoa eukiko zebela berriro. Bai. Baina Bai. luzeegia da. Bueno, a ber, luzeegia ez da, baina oinarte etxata inain ondo berten, gehiago sufri izen dut, baina aurten, preparazioa pixka kilometro gehiago sartzen nabil, eta ber ondo hortetzen den. Hiruretan hau apuntuta, bai udalaitzen, bai serian, Antzuolan eta Gatzagan be bai, orduan, hiruretan egon ez. Ez da samurra, hemen dorsalak topatzia, Ez. Antzuolakoan, 10 minutuan ikustu gaztau ziala, atento ibili nintzen, baitxa Gatzagakoan be, eta Arrasaten be, toko ben bigatu. Atzera begira ipatu ipiniko gara, 12 eta 20 urte artean jaz ezinen atletismoan, baina aurretik epatu dozazu, futbolian eta pelotan be ibili izan dakoa zariela. Bai, Antzuolan hor, futbola eta pelotia Claro. geixo ez dago, futbolian urte bat o bi osteiz ematen nituen, ona enitzen, eta pelotan ja geixo hau, pelotan geixo gustatzen jaten da hor ja ez dakit, 14-15 urte arte ibili nintzen. Urte pare baten hor korrikiakin batea konpagina unean. Baina, gero ez dakit, ikusitxan neupe hobeto ibiltzen itzala ero, gorpuzkeria eta zea korrika hasi nintzen. Neiz da bixak asko gustau. Urte berrixa, 2026-rako badakotzu egute gisa egiten dagoen horietakoa zara, lasterketen egute gisa esan gura dut. Bai. Egute gisa, eske inbierra egoten da, azkenean inskripzioak eta gastatzen juten dira, ertetzen dira bastante lehena, orduan, nahi barik jutesa apuntatzen ontan bai, eta gero gehatzen gatzu hor, igual batzutan kakanazte ba, gehiagi, gutxigi, baina, nik itxen dutena gustatzen gatenako ilusinua itxen dutenak apuntau, eta gero horren arabera, juten izku darratzen feitxak, baina, hola esi. Hemengo lasterketak nik uste dut, nik ez ditut egin bat bera eta ez ditut egingo, baina impresionio dako zuei entzun da oso politiak diala, ez dago ja ezer beste lasterketa batzuen gandik ezer okerragorik, baina badakotzu bateren bat hemendik kanpo begiz jota gurako sekena egin, arrazoi zehatzen batengatik? Hemendik kanpo hola ez dut nik asko kompetio, hemendik Bailaratik kanpo bai, baina hola Gipuzkoa, Bizkaiatik kanpo ez. Eta hori momentuan ez, hemen ilusio gixen azkenean niri etxekoak itzen duzte. Hemen herriko jendiakin, egoten den girua, kanpotik etortzen dian hemen etxe inguruan saiatu eusten o zure mailean muten da horrek ilusio gixen. Kanpoan egunen baten igual, tokatzen karrera politxen bat esaten dutena, honek bixotzen da, ez dakizen mendi, ingot, igual, ez do deskartatzen itxia. Egitza dena da, lasterketak hemen die eta gainera hemen entrenatzeko gura beste leku eta paraje dakula, ez? Bai, hemen debagoienan juston bailaria da, hola entrenatzeko. Gehixen bat hemen Antzuolan nabilenean arrola eta irinmonda ibiltzen naiz, baina gero Kurutze Berri aldea eta asko guten naiz, udalaitzea be bai batzutan, kriston toki xauku bai, entrenatzeko. Claro, entrenamendu sasoiak, lanakin, bateratzea, samurra da? Askotan aste barruan da tokatzen da pixkat ilunduta bidegorrira jun, lanan aurretik jutia argixia da ontokin batea, zoze velozia deku eitxia, eta gero ja, azte bukaretan, mendixia gehiago, azti gehiago duten dalako, baina bai, hola pixkat. Hartu inbida azti. Anaien artien egiten dituzue karrerak eta pikiak eta egoten dira? Nila erekin ez tokat pikia hondik, akizintzu dian hobiak. Egizia jute ganean hirurok entrenatzea batzutan, hasi tiratzen bat, bestia pikau eta bukatzen duela itxen entrenamentu bat azkarra, tokatzen dana baino, baina, Baina, larreatarren artean, zehaite badaki bere gara izan korrikan ibiliteko da, eta nikan seguramente ibiliko da, esango dut haue txeti datorkizu, ez? Bai, afizioa guk gure aitzak eta amak bisiak behobien batzuk indauzke, jute ginen gu bizikletan daera korrika entrenatzea, eta gero mendixia oinez, batez be, asko inizen dugu berekin, bai. Suerte, 2026 xan, segi, gustora entrenatzen ze hori importantia da, ezta? Bai, motivazioik espada azkenean lagaitzen, eta zure gustoko gauza bat espada, bai, orduan, hori importantiena. Disfrutau, eskerrik asko. Izuei, eskerrik asko.